Bueno, arratsaldeon danoi. Arratsaldeon. Etorri zehazte nahi, honea, jende asko, baina batzuk etorri zehazte, eta etxetik jarraitzen zaudeten aire bai, bueno, arratsaldeon, eta gero ikusiko izuen danoi. Bueno, guretzat ausosoko bilerak oso garrantzitsua dira, azkenean da ariketa bat nahiko potentia, herritarran aurrean jarri, hementxe, inungo bildurri gabe, eta entzuteko, jendeak dakan kexak, iradokizunak, daskan ideiak, eta guzti horiei intentatzen, gaur ez bali badare, erantzun bat ematen, eta urtean zehar lantzeko. Hasiera baten bilera hauek izatezian pixkat, hori, hementxe, Zabielen, hausok ideiaekin, baina, pandemiak eramantzigun pixkat zabaltzea. Ala beharrez, YouTube bitartez zabaldu berri izan genuen aurren urtean, eta baita jendeak bere iradokizunak eta ekartzeko beste bide batzuk iriki berri izan zian. Honeako txarreako gehatu india horiek, eta gaur da eguna aste honetan zehar jasotzen jungea eskakizun ezberdinak buzoian bitartez, eta baita e-mail eta formulario bitartez, eta gaur beste aukerak dazkau, hemen bertan zaudeten nahi, hitza emango zaizue, eta YouTube bitartez jarraitzen nahi dienak zuzenean ebai, komentaixotan, horra luan dagoen txatian idatzi aliko dugu, eta saiatuko gara danai erantzuten. Egisa da, gero eta ausokuak lehen urtean jetxiera asko eukizuan, eskakizun aldetikan, eta urten oaingoz, igual, eskakizun pila bat agertzen dira, baina ere geizten dijoa. Arrazoietako bada, linea berde, pentsatze dugu, linea berde aplikazioa jarri dela da. Linea berdek lehen garai baten, zerbait apurtuta bali mazagoan, banku bat, edo farola bat, edo zer gauza bali mazagoan apurtuta, olako bide hau eta iritsi arte, asko entzat, igual saia zan. Eta gaur egun aplikazio bitartez, momentuan bialtzitue, eta ja urte betegoaz aplikazio horrekin. Idea bat iteko, lehen egon naiz begiratzen, eta justu lehenko hastian urte bete ingenun aplikazioa egin, eta 877 eskari jaso dira urte betean, beraz, erabiltzea. Eta horietatik 178 konponduta doz, 113 konpontzeko bidian doz, oia bideratuta daude, eta gero dago 9 bat, oraindik ez geanak jarri erantzutea o konpontzea, edo etzaiguna guri tokatzen, dalako diputazioko kontuak, portu zuzendaritzanak, edo kostazenak, orduan hor badaude beste batzuk. Egisa da azken aldi hontan, eta aprobetxatzen modu hontatikan, pixkat atzeratu ingeala erantzun denboratan, baina, ritmo hartzen goaz gure bai, berrixagea udaletxean, eta bagoaz ritmo hartzen, eta jarriko gea egunea. Eta linea berdez aparte, betiko aukerak ordo zabalik kaletikan ikuste ikusuenean, gure telefonuak askazue askoek, erregistro elektronikotik udaletxe berta hurbilduta irikitagoz, osake, hoi edanak hortxe gelditzea. Azteko, ingo deun bidia, izangoa, bertan sostenei emango zaizue hitza, mikrofonua hurbilduko izueu, ze bestela etxetikan ez da entzuten. Ez dizue entzungo zer indan galdera. Orduan, utzune bat entzungo gue, eta gu erantzuten. Pixka reparo emateula, baina, segituan hartuko xo. Zenek nahi dugu hasi? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Da lehen da biziko aldiz etortzen naizela honea, beti ezin izan detelako, larangatikan edo zerbaitetikan, eta gehien bat, zen nahi dezu zatia, nahi de parte hartzia, baina gehien bat ikusmira pixkat jakitearen, eta hori pentsatzen dut positiboa dela. Orduan, espaldime kuskusiatzen pixkat, ez da jakingo sekula nola funtzionatzen duen. Nire eskaera, ze eskaera, nik atoko alian bizi naiz, da horra da, puro desorden, zen nahi dezu zatia, baina, pentsatzen dut, asko ze okerrauak ere ongo dia zela. Eskaera, bazen nahi dezu zatia.
nire pertsonalki ezkaera izango litzake, barrandero bierdomezela pasatzi handikan. Sin más, ez de gehiago, porque bestelako gauzak izango liatzke edo fatxada konpontzia edo ez dakize, nahiko pertsonalak izango zian, oiek, orduan. Mankomunidadia. Mankomunidadia urtero atatzean zerbait da. Tamales, honeako, txarreako, ez dira gure langile zuzenak, baina gainean egotega. Bai, intentatze dugu gainean egoten. Orduan, Nikolakotan gomendatuko nizueke, eta hau Joseba Alkatia gaur ezin izan dula egon hemen, gauza bat okurrezoako eta ezin izan du etorri, entzunion bere garaixan eta interesantia iruditzen zait, gu zinegotzien artean, udal taldean, 7 zinegotzigoz. 7 zinegotzigoz eta 7 zinegotzik dazkau 14 begi. Mutrikuarrak 5.300. 10.600 begi geixo ikustegue. Orduan, zerbait ikuste zuenean, papelerak ez diala jaso, zer gauza, o linea berde bitartez, o nire telefonoa bali makazuek ero emango izuet inungo arazoi gabe, bi aldu guasa bitartez, eta esan, inar hau ez dugu jaso azkenengo bi egunetan. Eta nik zuzenean mankomunidadiai bialtzen diot. Nik askotan ez dakit. Bakoitzak bere usua eta bere etxe aurreko papelera oso garbi ikustegu nola daun eta nola ez. Nik noixiamen huelta bat emateet, baina ezin det ikusi hori. Zer gauza bialdu. Nik hori balimadak argazki hori bialtzeten momentuan, nik aldiot hemengo jefe, zerbitzu jefiai biali. Hau jaso gabe do kale hontan kejatzen doz. Zer gauza biali. Biali eta egongo pixka gainean, katu gale eta moian. Bai, goxarteko... Bai, mikrofono. Bai, entzuta, etxien entzuta, lasai. Bai, garaje batzun sarrera bezala pasillo batekin. Bai. Kanaloi bat bezala. Bai, eta gero bat zuloan, aurra juten da itxasoa, baina etxen da atazkau. Enten nintzen, eta boroi esan dixue behin baino gizotan. Oain uste ez dakit esto zen berrixiak. Porque esan zian, zen jori barrandero batek esan zian, baina bendikan aurre honek, nik inorreztetik usten. Baina, bueno, eta zer gertatzen da, eurixak etxen doanian. Atazkau. Atazkau. Eta gero dana garajia doz. Enten nintzen. Bakarrik da, aurrexen, zulo aurrexen. Do, batetikan beste haino do. Enten nintzen, aurra garbitxu ezkeo. Vale. Listo. Ez da horreikan. Apuntatze dugu eta abixo pasako. Bueno, eta gero beste bat, oantxe gertatu zatena, trampatikan biltzen egin beko plazako horre mandatu egitxeko eta gauzak ez. Eta oantxe nire zoan funtzionatzen arek. Asensorak. Eta nire aurretikan beste bizikoa zen, eta eske joan zan hastien ere, berdin gertatu zaten. Eta, bueno, bisoko inez eta. Zan dio, nire gertatu zaben baino esotan. Baina ez, nire gogorre zantzan. Junitzan oinez, eta goiko ati erikitza, eta arek zen jori kasen potuak eta ipinitza ez itxitzeko. Ola ipinitza. Enten nintzezu. Bai, norbaitek blokeauta zekala. Eta betikan zuzihuaz, mestakizu goxian segertatzen dan. Eta esan ditx hori mutil batek esan ditx. Ezka golatola zuzen, kasen potuak ipinitza aprapoz, eta funtzionatzen ez. Gaztiak izango gala umiako grazia egitea, baina grazia behiando nahi ez dio asko egiten. Ez, eta guguelti eman bieu. Eta gaur ere, ni mutil horrekin ere hori nahi, eta esan ditzen, berriz ere ez da funtzionatzen. Eta esan diot, oan dioko horro, baina nerik bestela gertatu zantzat. Hora, berixeuta, nahitzen zeu pasauta. Eta ez, kelengunien potuak ipini zeuen. Eta horretxe zatizut, trampakuak, oantxe bertan, esparimare hori berriz ere orain, mutil hori igual junda. Behiratuko dugu aberra berixadakano deuz, eta ez dakit nola lortu hor ganberru, azkenean txorak egiten ibiltzean horiei harrapatzia potuak jartzeuen bitartean. Bestela ez dakatola horrekan, gero zakarren potuak hori zen. Kontainerrak behaiek. Bai, askotan, oain, udia esan da desastria. Oain, ni behatzet, oain ez dala esango amendikan aurrea, baina udia esan da,
batek hemen botatzen behar zona, una bota, hemen bota, gainez, dana, Vale. alrebez bota, danak. Hor dakau arazo bat mankomunidade osuan, Bai. eta mankomunidadean barruan txarrenea, mutriku, deba baino pixkat okerro, baina asko sobeto goz, Eibar, Elgoibar, Ermua eta Huedanaki konparatuta birziklapen tasan aldetik. Bai. Ondo. Horrak ez dune esan, ondo itxe deulikan. Konturoko zinaten, igual, biztau zaizue, mankomunidadetik kontratatu berri izan da enpresa bat, eta egon da mutil bat, hile luze batekin, egon berri izan deu... Aregin jau ondo, Aregin berri izan du, organikoa etzana, gantxo bat egin atea, eta beste eta bialdu. Hori neuk ikusten noan. Vale, esplikazio oso arraza da. Kamioia etortzea, hartzeu organikoa, eta eramateu birziklatzea. Vale? Area iristen danean, eguneko X bat, ez malima da organikoa, kamioia atzea botatzeue. Eta egiteue, kobratzeue, zerbitzu eman bazuen bezala, eta gaina kamioiak inberdu, beste, ez birziklatzea eroan. Orduan, kostua doblatzea, eta gaina ez da birziklatzen, nahiz da beste jende asko ondo bota. Eta horretaz gain, Europatik dator santzio batzuk datoz, gaizki idealako birziklapen tasa horiek, baina generalian. Orduan, azkenengoko batzarroki genunean, mankomunidadean, ustet onartu zalaia, eta bueltatuko hemendik hilabete batzuta, berriz txartelakin iriki berri izatea organikoko kontainerrak. Horra iritsi geha, ze jendiak iteu, nahi duguna. Hori udapartien zaten da... Neguan, goiko... Jende geixo da bielako berrixan, eta gualezki asko erritxarrak ere. Eni joinoi kulpaik ematea. Baina ni niretzako ez tala behiratzen udan. Eo zeinek, eske, bueno... Igual, mugimendu gehiago dakatuen kalia izango hau da, nik izatuzu mollako guria, guria. Baina generala da, generala da, nigoiko hauzuan bizinaiz, eta pegaten handia jarrita dago, basan leku bat gaizki birziklatzen zana, eta beste leku askotane haidia egiten. Da zerbait bai mutrikun, eta bai mutrikutik kanpo ere beste herri gehienetan gertatzen nahi dan zerbait da. Ez dakigu zergaitik, baina badao ez birziklatziaz gain, gaizki botatze horretan, aidana organikoko birziklatzen nahi gehan jende horrei nola bate izorratzen. Osea, geuriak ez du bezartako balixo, gainetik bestiak botatzen mali maue organikoa ez dana. Bea, mutil horrena, xapo, mutil horrek itxeu. Ez da lan gozua, ez. Ez genik etxetik ikusten, etxien aurreko aldien eta etortzen, daltzatzen, deukoa, konfientzia jotat, dana biratzen. Hori herri osuan etxen dugu gaina, herriko kontenore danak. Hori da bere lana. Bai, bere lana da. Bai. Ez da lan gozua, ez. Bai, holako kolae kabaila hundi bat. Bai, holako jeluzeu bat. Majua. Zer gehiago? Ez, nik ez. Bale, bai, kontenedoren inguruan duzu, ez? Kontenedore inguruan. Nik atatzen dut egun bat, bestian ez, urrengoan bai, bestian ez, baina jutezea, handikan hiru egunea, tan zauen papela eta zakarraura ondikan eando. Kosbada reziklatzia, oso ondo. Ni ados no, oso ondo. Baina etortzen dena garbitzeare, nik ustean dut ingurua garbitu behar dula. Inguruare bai. Hor bihurtzen nahi dana da, kamioia etortzea, lehen garai baten kamioitik geiztezian, eta kitxo. Oain ez da jetxire egiten. Karo, eta txipristinak giatzen diena, zein jatzo behar du, zein behar da, beste pertsona bat. Noixiamen garbiketa bat itegue, baina oso noixiamen. Moinan, gauzo batako gona, moinan bertako doz, pareja bat, moini garbitzen duana. Bai, portuko... Bai, egite garbiketa. Bai, hori oain kontaine, berrixak sartu dituenean, gune batzutan gehitu inditue. Eta gehitze horretan, oain konturako zinaten leku batzutan daudela, orilla eta urdina, bikoiztuta doz. Bikoizketa hori da, orain artezian iglu motakuak, tortzezan grua eta altzaitezoan da eramanitezoan, eta hemendikan aurrea, abenduak batetikan aurrea, izangoa bestiak bezalakoa, lateralak. Kutsa hurrian dauzenak, eta ja leku danetan jarri dituenak, kamioi ezberdin bat, ezberdina dalako kamioia hori jantzat eta urdin jantzat.
kontua dana, hortako egin berri izan ditue, aldatu lekuz, berrixak sartu aurretik, eta hor, zabankaka dana, ni pentsat, nire hausuen ikusi nualako, esan nuen, ez dietorriko berrixak inda gainean jarri, hor gainean da ez garbitu ditue. Hor da, bueno, olako mugimendutan eta garbitzen badabiltz. Nire atzien esan detena, horre tortzen da goizetan kamion txiki bat. Barredora. Barredora. Bai, tortzen da. Arek beria ondo itxeu. Tentzezu. Baina hori xen, kanaloia. Kanaloia. Haura, itxotzen bara, ezke itxoitzen da, bedarra, eotze gautzakin, ojak etortzen dian goitxikan, ententze hori xen. Arek bestiak ondo itxeu, zein da, zan dizuten hori. Barredorakin pasatzen una, bai. Horra fenomenua. Baina gero beste barranderua bihar da, arek. Bai, eskina danak jaso eta eskina atea eta garbi. Barranderua bihar da. Vale. Perfecto. Apuntauta. Bai, hori da. Bai. Bai, sopladoragin. Izan naiz, irula bostaliz ez dakizemak mangera pasatzen dena, eta esaten dio behitu. Benetan esaten dizuet eta bihotzez. Lana iten dezue, lana kosta egiten daikia eta neka egiten da lana iten baldin badezu. Baina luzitu ez dizu egiten batez. Batez. Porque lehenengo nere txian, hogei apurra baldin badauzko eskoldian, lehenengo eskoba pasatzen dut, eta gero fregoa. Baina zu egiten dezue, zakarra moitu aldarri batetik bestetik, jaso ez da gaina ura bota. Tantxei etzen da. Da hori da nire katukaleko keja hunditena. Vale. Punto pelota. Ba, apuntatze deu. Nire izenien esaten dut, Ba, ez, baina hortako da. Ni pertsonalki esaten dut. Bueno. Pertsonalki esan dioten bezala, mangera pasatzen duen horrek. Ez nikoa gehiago txistua gastatzea, porque ez dikazu. Bale, gure bidi hartuko deu, anotatze deu, eta mankomunidadeko zerbitzu jefiai, abiso botako jo. Zakarren horrek, hori niretzako udan, Desastre. Bueno, oinez gertzen da. Jende gitxi ere, bai. Kale horretan udan jende askoz geixo ibiltzen da neguan, baino horreia bakarrikan. Ez da respetatzen. Pasako xo, mikurua? El tema es que en casa no se oye, sino hay gente en casa. Sí, estamos en directo. Estamos conectados. Salís de espaldas, no pasa nada, no se lo reconoce, pero sí, estamos en directo. Nada, es que igual no he entendido bien, entonces voy a hacer unas cuantas preguntas. ¿El papel se puede tirar en la bolsa esa de reciclaje y tirarlo al papel o no? ¿Qué bolsa de reciclaje? La del biodegradable. ¿Orgánico? No, en principio no. En un principio no. En un principio vas con la bolsa y vacías. Pero tiene que ser una bolsa o de papel o... O de papel, o si no vacías vacías y dejas la bolsa. Y la bolsa la recuperas. Vale, otra. Si tienes cosas pequeñas para tirar, pero bueno, igual pesan, y no tienes coche ni nadie... Tipo mueble pequeño o algo así. Eso, la recogida son los jueves, las recogidas son los jueves, verás en casi todos los sitios donde hay containers, verás un poste con un cartel que pone la recogida de muebles o en seres, suele ser los jueves. Hay un teléfono, llamas y dices, he dejado cosas aquí. Y ya viene el camión y lo recogen ellos. Sí. Vale. Y normalmente dicen de que dejes el mismo jueves, para que no esté toda la semana allí. Dejar el mismo jueves, avisar y ya ellos pasan. No me he dado cuenta de que existe. Tranquilo. ¿Nada más? ¿Ninguna queja más? ¿Nada? ¿Ninguna aportación? Bueno. Eso anda. Sí, la plaza de arriba y justo ahora hemos hecho, además abajo también, hemos hecho lo mismo. Ahí en la curva de Becoplaza hacia Barrencale, ahí hay un cambio de rasante diferente de suelo y se resbalaba todo el mundo. Y se ha hecho lo mismo, se ha picado el suelo para que salga el poro y se ha hecho un producto antideslizante
porque se caía todo el mundo. Creo que la última tu hija, ¿no? Sí. Entonces estaba muy peligroso y se ha hecho la semana pasada justo. Vale, ahora pasamos con lo que nos ha llegado desde casa. Bai, bueno, orduan, etxetikan jaso degune mesua jungo nahi irakurtzen. Mezu honek dia, manatu ditugu pixkat hiru taldetan bezala. Alde batetik handakagu aldezarretikan jaso ditugun kexa batzuk eta gauza batzuk ikusten duguenak ez dozenak ondo. Gero beste gune bat jaso deguna ere bai kexak izan dia Isabel Lobianoko gune hori. Eta gero, badoz ere bai Moiako beste kexatxo batzuk. Hasiko nahi aldezarrekuakin, aldezarrekuan Arratek esaten digu alde batetik udaletxeko azpiko aterpeko gune horren garbitxasuna, eta batxa ere Beko plazako aterpian garbitxasuna. Iratik bai Beko plazan inguruan. Eta hori da, Beko plazakoa beste batek ere bai, Iratik ere bai, komentatzen digu gauza berdina. Beko plazako aterpia zikina, Arantxak ere bai. Eta iluntasuna ere bai, bargitxasun falta ikusten dalako. Eta, kasualidades guke ordu bastante pasatzen dugu hor. Pertsonalkin ere lehengo eskarixa izan zan Beko plaza azpixa garbitzia. Bale, Beko plazan eta goikuan dauden aurrengo arazoa da argi falta. Hori da aurrenengo gauza. Eta argirik ez dagoen lekua, ja bihurtzea leku bat, iluna ez osko modo, ikutzesunare ez dakizu zer dan, askotan. Baina egia da, iluna ez izatiaz gain, Goiko plazakua oso iluna da, baina Beko iluna izatiaz gain, hor da hola urtetako, ez dakit zer dan, grasa, zikina. Baina Goiko plazan, baina hor behian, baina dago urtetakoa dela, ez dala urte batekua. Baina oain dela astebetek brigada junda katxerrakin, ez dugu lortu ateatzia. Osa, pasada, eta ordua sartu dugu, altzan aian, eta ez dugu lortu. Bai. Orduan, hor kontua da hona da, jarraituko dugu, intentatuko dugu hor dagoen guztia ateatzia, bankua intzan lijau eta barnizau, hori aurrengo gauza, intentatu da horiten, lehiuak egarbitzeko doz. Bakarrekan, hor dagoen kontua da, nahiko askar. Amolate jo zarran azpixan. Bai. Hor kontua dana da, Merkatu plazan obrak hasiko diala aurki. Merkatu plaza berritzea goaz. Hori da ideia, behintzat, eta diru laguntza potolo bat etorrizaku, eta beste eremu bat oso iluna eta oso zikina da ona, goaz aurregatzea. Kontua dana da, segurazki, obra hori aurrera eramateko, hor materialak eta beti obran materiala mugimendua da honean, beti inguruan laga berri izatea, paletzak eta gauzakin, ez dakit inork ez dit esan, baina baliteke gune hori izatea leku bat mugimenduako. Aurretik garbituko dugu, baina bai obra hori, lanketa hori bukatzen dinean momentuan, horre inbertzako laia, kanpotik ekarri berko da norbait, profesionala kontako eta gerrazken. Osea, esto besteik, argiteri aldetik... hori behirauko dugu, paetak igual zuri zebai pintxatu, zebizkat beltzez doz leku batzutan... Techua beltza da, baina dore bai apurtu zatika horrein da... Bai, gero inberdana da, jarraiko... Eta ikasi dezagun, sartu iten nahi nire, porque ez da beste idana kulpa botatzea, ikasi inbiar da. Zaintzen. Bai. Eta hori da artikulo lehenku. Bai. Hori ja, esanet, baina urtero ateatzean gauza bada, urtero, esanet, azkenengo urtetan nahi tokau zait bestaldean egotia,
bilera huetan bestaldean egotiatuko izan zait azkenen urtetan, eta gaia rekurrentia da. Garbitasuna, ez deula ondo reziklatzen, kontainer barrura gota horrean behian kanpoan lagatze deula, badia gauza batzuk, ez da gauza berrixa, nik uste eta urten, igual keja gutxi ondiala, igual, ez da, ez horrek ez du nahi esan hobeto daolako, baina bada, garbitasun kontua bada zerbait, jarraitu inberdala, eta hor, ez da inoiz bukatuko gainea. Bai. Guazen. Bueno, zeik? Sí. ¿No se podría dar películas aquí? Es que aquí no hay cine. Vale, ahí el tema es... Y antes, hay para niños. Sí, de vez en cuando, no mucho todavía. Aunque sean viejas, no que serán más baratas. Vale, ahí el tema es, de ser tienen que ser viejas, eso lo primero, ¿vale? Porque esta sala no reúne, digamos, lo que necesitan las películas como para que te den la licencia para estrenarlo. Nos ha pasado, y el año pasado creo que nos pasó, hemos programado, por ejemplo, una película que había estado en el cine pues 6, 7 meses antes, y dices, bueno, pues reestreno, ¿no? Y 3 días antes nos echó la ETV en directo, en abierto, y has cobrado la entrada a 3 euros. Y entonces, hoy en día va muy rápido el tema con plataformas como Netflix, como tal, y ya, digamos, la juventud no viene tanto. y la gente de más edad, cuando lo hemos hecho, no ha habido. Siempre se hace, todo tu reenganchatzea. A ver, lortzen deun. Nik uste baiet, leku berdinetik jungola. Vale, nahi ginen, zeakin, iratik komentatzen zuan. Bai, iratik komentatzen zuan Beko plazako hori erantzun deu, eta hoan komentatzen digu ere bai, Pinasteiko igogaiutikan, Beko plazara dijuan igogaiurako bide hori, hau da, Tranpakalea dijuan bidetxo hori, bidetxo horretan belarra oso luze dauala, horrez aparte oso ilune hoten dela, argirik ez daualako bertan, argisak itzalitza dozelako leku hortakuak, eta hor ere mutxo baten ere bai egurrezko lurra do, eta egurrezko lur hori oaintxe momentuan irristakorra dauala. Bale, kasualidadia hau gaur jaso dugu, eta atzu honitzen apareja horiakin gune honetaz hitz egiten. Gune honetan, hor dago Pinasteiko igogaiotik anatatzega, eskubite egite dugu, eta txartzea parke txiki baten bezala, trampara iristeko. Hor bere garaian jarri zian argi, farolatxo txikiak, bajuak, behitik, eta paretian ebai. Zer gertatzen da, hor kable hauan arazon badao, ura pasatzen dalako zerbait dago gaizki inda, edo behaiek, argiak behaiek, hemen hidraulikoak ingertatzen zan bezala, ura sartzezake, eta bere garaian erabaki zegoen kentzia, bi egunetik 3 itzaldu itezian behaiek bakarrikan. Ordan justu atzo nintzen idazkeagin hitz egiten, apareja horiakin hor zerbait imerko genukela. Pare farola altu jarri ondo argiztatzeko, baina beha askotan horti pasatzea latxakurrakin pasiatze unian gauetan, eta ez dala esara ikusten. Eta belar kontuak, hori iriste geaneako guztet gola egotela beti. Nola, ere txikia dan, aztega hunditik, eta iriste geaneako horrea, segituan aztea. Ordan, emango jo kolpia, Bigarren pizian, zuek izaltakazu, errexak ez daka horrekin zeikusidikan. Bigarren piztenako ez dugu komentatzen jendiak. Ez, baina noi izaten, arek zandoan farola horrek, boro bilak. Paetian dozenak. Hori danak endu inberdia. Ez que txintxilizka doz burunarekin. Esplikazio oso bigarren raza nien, Ura sartze zaie behitik, eta ateitea kanpoak arrebenta goititu, Hori pentsatu zuan, arkitektua, o pentsatu zuana, hor farola jartzia, Ez que oso inumek hartzen deu. Urakin, anulauta doz danak, danak anulauta doz, brigadaki neonitzan, eta danak anulauta dazkau, zorre mateunez, aizia o ura sartzean ean azpitik, Apurtu itxea. Nik aurtu engun da, beti berta juten. Anulauta doz. Baina usatzen noan, igual honen puertosek abringo egu. Ez, anulauta doz. Tranquile hor. Vale. Kable hori ez dakik indarrik. Oain neguara eta... Ez, baina bain berdin doz, linea berdin ikusiet, eraino no sartu dugu, berriz,
beste batzuk erorita dola. Bai. Horra izia egin, da urakin da behitik emate jonean, tateatzea presioa egin Horra beraka. arte ura iatzen da. Bai, Bai, Geixeman neguan eta Ni hola. moilan bizi nahi, Barea bai. Eta bizitza ni moilan zen. Bai. Vale. Bueno, orduan, ba hori, irati komentau dan horri, ba, bueno, ba, emango iseu, ez? Bai, Eta, emango bueno, izu ikusiko bueltatxo dugu bat zela- eta zela belarra hori. mostra bialduko dugu, hain Bai, podan. hori da. Bai. Tardatzen Hori- izan gai, hori, tardatzen izan gaia. Hori izan dana Javiak ere bai, ez da? Txakurra takatuak. Bai. Bai. Hori da. Bai. Baina, xorruak hartzen ditut eta guten ez beko plazako zakarrontzira botatzea. Botatzea. Hori inbierde? Ez. Ez. Bai, eta kontu. Pasatzen dira barranderuak handikan, eta esatea, ara, geranikun tiesto botako izut, haber bierdan bezala eskobatzen dezu. Bai, eta hor kontua da, adibidez, txakurrentzat kaka jasotzeko plastikoak udaletxean udaltzainetan ematen dira. Doan. Osea, Es que mi perro no ha hecho, el mío sí que lo ha hecho porque no tengo. hor. Eta askotan neikua inguruan eukitzia bi hiru txakurren jabek ez dituela jasotzen. Inguru gunei aigi segitzen ez dakizen zen bakauza, eta norbeatik hasi dira. Bai. Oantxe esan dero, konbibentzi kontua dira. Konbibentzi. Konbibentzi kontua dira eta dano hori. Bai. Hombre, bai. Bai. Zu bai, bentsat hori egin da. Joder. Los limoneros esos, Ujú. que ahí hay 3 limoneros, que los pobres están enfermos siempre. Pero yo creo que es de la cantidad de perros que van ahí a mear. Y está ahí puesto prohibido. Sí. ¿Qué limoneros? Bajas andando hacia el puerto. Ujú. Y bajando ya la última cuesta, a la derecha, Bai. hay como un caminito que puedes coger un ascensor de ellos. Y hay 3 limones que dan muy buenos limones, pero sí, Trampakalen? Trapakalen? Trampakalen, ez? Bai, Bai, Trampakalen. Trampakalean. En Trampakale. Vale, hemen, aquí. Bai, gune horitxe, hortzen. Bai, Bai. hortzen. Bai. Vale. Lima, vale. Sí, que sí. Bai, y los lavo bien, porque, pero los árboles se están muriendo, joder. ja. Me da mucha pena. Bai, Si berta te botella sirve de katu danak consuelo, hemos tenido que cambiar una farola porque está oxidado el pie, o sea, en la base de las meadas de los perros. Ya, Bai, pero bai, berta hay botelleta. carteles, o sea, no es que... Berta botella. Yo creo Eh. que no hay nada que hacer con esa gente, ¿no? Que no les da la gana. Me da pena. A ver, al final sabes en qué termina, que nadie quiere multar, pero hasta que se multe, porque hay una ordenanza que se aprobó hace 2 años, pero entiendes que, bueno, que cada uno si hace lo suyo, pues igual no hay que llegar al punto de tener que empezar a multar a la gente. Y no quieres multar a nadie, pero también es verdad que yo creo que igual se ha avanzado un poquito en los últimos años, un poquito, no digo mucho, pero un poquito se ha avanzado y hay alguna gente que ya igual antes en Erdikokale, o sea, pasar un día por Erdikokale y no pisar una cagada, o sea, era imposible. Ahora, bueno, se ve cagadas cada 3, 4 días, igual una mejora sí que se ve, pero todavía nos queda que haya niños jugando en los parques y haya perros sueltos al lado, cagando, saltando. Nos queda todo eso, nos queda el que vean que en ese jardín que están cagando los perros, que en ese momento no hay nadie, igual mañana a la mañana hay niños de 3 y 4 años jugando. Y si no lo vemos eso y no lo ve nadie, ahí solo queda multar. Pero tenemos que llegar a ese punto. Sí. Sí. Sí, pero... Sí, pero recoge. yo creo que poquito a poco vamos avanzando, poquito a poco, ¿eh? O sea, no hay, desde la ordenanza aquí no ha habido un cambio que digamos drástico, no ha habido,
pero yo creo que algo mejor se puede. Y todavía tenemos que seguir, hay que seguir mucho porque todavía veo perros sueltos en los parques, sí. perros, bueno, dueños que no recogen. Y aquí muchas veces se martiriza, digamos, al perro. El perro no tiene ninguna culpa, ¿eh? O sea, el perro sí al final caga y si no lo recogen, pues, la culpa es del dueño. Entonces, bueno, se ponen a su disposición, se ponen plásticos para recoger cagadas y si no se recoge, a ver, yo puedo entender que en un momento pues te pille y te haga pues un poquito más blando de lo normal y que no puedas recogerlo, puedo entenderlo. Pero que estén en la acera pues una cagada de perro bien hermosa que se ve, pues eso ya es que no ha habido ganas de recogerlo. Entonces, ante eso o le pillas en el momento cuando lo deja y le multas, o no hay otra, porque no está mirando por el bien de nadie. O sea, te quiero decir, es él, lo deja ahí y me voy. Uh-huh. Sí. Pero pasa que esos 3 árboles, que encima los podaron, los limpiaron, Yeah. los años, creo. Vale, ya le daremos una... Y, no sé, están enfermos, se ve. Vale, ya le daremos un vistazo, a ver cómo están. Vale, bueno, jarraitzuko deu, beste batek, Jonek, idazten digu ere bai 3 proposamen ezberdin alde zarrai pixkat begisa botata. Zaten dugu alde batetikan alde zarreko sut eta larrialde plana egin beharko zala, eta baldin bado alde zarreko sut eta larrialdi plana egin da, konbeniko zala plan horren berri hemengo alde zarreko biztanleei ematia. Simulakroren batein, voluntario talde batzuk sortu, izan ere, hemen gisa da, larrialdiren gertatzen baldin bada, arazo bate hon izan aldalako, zuhiltzaileak sartzeko kamiak arazoak euki dezakelako, azkenean buenberuak ero eibarren dakaguz, denbora bat bihar da, aldezarreko etxe gehixenak oinarri xandagaten egituria egurra da, ordan, horren inguruko kezka argitaratzen azaltzen dugu behar. Eta hau jaso genunean, hasi ginen armaixotan behiratzen, udaletxeko armaixotan. Eta agertu da. Da plana, intzana, ez aldezarrekoa bakarrik, baizik eta mutriku osoko larrialdi plana intzan. Vale? Kontua dana da 2000 urtekoa dela. Vale? Hemen agertzen diama responsabiliak eta arduradunak zin izangoan, eta ze nola inberdan da bestia. Dia, oain dela 23 urte udaletxean zeudenak. Bai? Jon, ingo dugu hau hartu, goitik bera irakurriko deu, eta ikusiko deu berriztu inberdan, ez dan berriztu ber, nola aldatu dan azkenengo 23 urte horietan, eta urrengo urtei behira moldaketakin berbali madia, eta hemen aipatzen dian lanketa hori da nahiteko, gu prest. Jon bakizu nungo zen, hemen do, irakurketa botako show, eta jungo galantzen guzti hau, ze aldezarra alda izan, gaztelera esaten bezala, una ratonera. Bai, totala. Bai, orduan, utzi denboratxo bat hau irakurtzeko. Bai. Eta gero, kamioia gero da ondixo, eta haber nundi sartuko jan, da estian sartuko, orduan, hasiko geha mendikan, hau irakurrikoet, biztazo bat emango jau, aktualizadun berko deu, eta lanketa batin berko deu, baina hau da, lanketa gauza horietako bat, gertatzean arte inorreztakana kontutan hartzen, eta gero gertatzean ja burua eramatituko eskuak, eta hontan baion neko ondo ibilida, eta aurretik inberko deun lanketa bat izango da. Gero aldezarrakin lotuta, eta zeu pixka komenta desunakin begotxu pixkat, Jonek esaten digu ere bai aldezarian etxe asko dozela utzak, zarrak, abandonauta erabilerarik ematen ezakuenak, eta proposatzen doana da udalantzako eraikin horren eraberritze plan bat etxe horrek danak berriztu, eta gaztiei zuzendutako etxe bizitzak sortu aldezar honetan, bertako pixkat komunidadia, komertzioak eta hori pixkat bultzatzeko. Gaztiek ongo aliak hemen, gaztiek ordatu zenak.
Bai, hori behak hori komentatzen digu ere bai, Bai, hor bere garaian asko eraikin asko erortzeko arriskuan, izan aldia egokisa gainera eraikin horrek berriztuta gaztiak bizitzeko, eta orduan, bueno, hor ere inguruko kezka agertzen dugu. Bai, hor, hasi, bueno, maiatzean sartu gineanetikan, bai aurrenengo ariketa bat iten hasi ginean, gure biztan, osea, guk, más o menos, identifikauta azkaun etxiak utzak zeintzu dian. Bai, ikusteko pixkat zegoeratan dozen, eta bai, hemendekan hilabete batzuta inberko gana da, deialdi bat ikusteko benetan ze etxe dozen utzak, eta ze egoeratan dauden. Hemen kontua dana da, eta guztet, alkiler kontuekin, urtiak eta urtiak dira, da guztet, erregi guztitan errepikatzean gauza badala da, da holago indikan, ez dakaula ohitura. Bai, igual Alemania baten, Holanda baten ohitura dira, ohituta doz alkilerrean bizitza, eta hemen beti dago bildurro hori batez ere jabiana nola lagoia etxia, apurtun goie, zein sartukoa, zein gouen, eta guzti hori, ez? Orduan, iruditzen zei lanketa bat inber daula bat identifikatzen, ikusten nola dauden, ze biher dazken etxe utzoiek, eta gero, pixkat, Joseba Alkatiagin honei hitz egiten, eta igual udaletxeak alokabidek, Euskadi mailan iteun lanketa hori, ez, de etxian nahi ustea zu tanik alkilatzet, irten diario hori, ez, azkenean berme badakazu, zu badakizu sartutan pertsona hori, Eusko Jaurlaritza daula goian, eta zer gertatzen baldin bada, babestuta zozela, ez, berme hori dakazula. Igual herri mailan udalak bide hori hartu beharko luke, ez? Etxe utza bali makazu eta bildurra bali madakazu zein sartuko zaizun, ze gertatuko zaizun, betire udala bali madau intermediario moduan edo hor tartean, igual errazo ingo dezu, ez? Babes bat daolako, o berme bat dakazulako nolabait, ez dala kontratu pribatu bat, ez dakizula nun bukatukoan. Askotan bilurra da gero etxia zela lagako ditzen. Hori da. Hori izaten da bilurna handixena alokairuan. Gai. Eta etxean. Eta gero, hortako lanketa hau luzia izango da, esan ez da lanketa bat bi egunetan itekoa. Leheno esan dioten bezala, Jon, bakizu atiak irikita doz, mai hortan uste egon bertzeala, eta beste jende asko egon berkoala. Hau lanketako bihar dugu, laguntza dana ondo etorreko zaku, ikuspegi aldetik, alkilerrian dagoen jendia, alkilerrian nahi du neon jende hori eta ze arazokin aurkitzen dan, etxe utzak daken jendiare bai, behaien hitza entzutiare interesanti izangoa, eta uste danan artean aldeula, zeozer, bai, ona egin, herrixantzat, aldezarrantzat eta gaztientzat, bai. Bai, badoz batzuk. Baina gero alkilerreko, etxe asko dozutzak, baina gero alkilerreako, ni neu pasan nahi hortik, guen ja ez, baina oain dela urte batzuk alkilerrean bile ibili nahi zenean, gero ez toa inbeste aukeraik, ez toa esan ofertaik. Beti bilatu behar dezu lagunen bat, ezagunen bat, akana etxia galdetu behar diozu, beti ibili behar zea bilatzen, eta hori nik nire inguruko jendian ikusi dut. Bai. Asko. Orduan hor, katalogazio bat itema limada eta nola baiteko berme bat izan balaiteke izan udaletxia, lanketa hortarako nik ustez eman berdian pasuak emateko, lanketa hortan jarriko gala inungo arazoi gabe eta gaina hortan sinisten. Bai. Esan dezuna lehen, adibidez, zute bat sortu ezkio nola moldau. Berriak izan edo zarrak izan, kokagunia artezarra berdina da. Beti berdina da, bai. Orduan, zer moldatu behar da lehengo? Bai, lehengo eta behin... Eske, bomberu etorri baldin maia, ze goitikan etorri behar dia? Hombre, bomberuak euki beharko dugu ibilgailu bat aldezarrera sartzeko modukoa, ez? Hori Pasaian pasatzen zan ere, bai. Pasaian ere badakate olako ibilgailu berezi bat. Bai, hori lanketa izan da. Ugain, atxukalian badago. Baina gero, protokolua hain luzia izaten baldin bada, etxe ikusten duzu
erretzen, eta handakazu mangera aldezuna sartu ura botatzeko, porque ura bota bihar diozu, baina Bai. ezin dezu hori, Bueno, protokoloak alaintzen aurrengo delako. gauza ingo dauna da protokolua guain artekoa dana, guain dela 23 urte idatzitako abertzi esaten da nola daon, Eta eta hori, gaur Bitartian, zeuk gaur ikusten egun dezu etxia erretzen. Hala. gaur egun hemen Oso dazkagun bombero, ambulantzitako langile eta guzti horiekin, aigazkutiak bakarrik, baina beste gauza asko izan lehizke. Bai, beste larria Gaur da. bertan irakurriet, Tolosan etxe baten grieta bate ondala, eta itxin berri izan dugu kale osua, lehen, honea etorri baino lehen diarion irakurriet. Zaret, aldi ala beste gauza asko, zutan bakarrik gainera pentsatzen, baina aldia beste gauza asko gertatu. Orduan, guazen ikusiko duguna protokoloa nola daon, nola planteatu zen, orain dela 23 urte, guazen gaur egun, herrixan badazkau bombero lanetan, eta ambulantzitan, eta beste gauza askotan lanian dauzen jendia, emergentzitako lagundu aldi guena, behekin ikusiko dugu, herritarrekin ikusiko dugu, eta hortik gana aurrea, ikusiko dago, nola prestature bai, bertan bizitean jendia. Bai, ze protokolua balimado, baina bertako jendiak ez malimadak gero zein berdeun. Eta ez dugu danak jakin berre, baina nahikoa da 10-15 jakin momentua gertatzen denean behiek azteko koordinatzen asuntua. Bai, hori da. Hori induzuen, hori argitzeko. Bale, eta Jonek ere bai, beste azkenengo proposamen bat luzatzen diguz, dala Atxinkalean eta beste kale batzuetan, adokinaren ordez jarri zen Arlauza, kaleko bi aldetan, eta txukunago jartzea estekikoki, irisgarria izateko eta baita ere txukunagoa. Bale, bueno, guk hemen gehatzen dian bideetan, iteko gehatzen dia, adibidez, Kondekalia gelditzen da indikan Arlauza jartzeko, Atxitxin aldapa bajadare bai gelditzen da horri merkoa, bere momentuan eskailerak eta irisgarritasuneko Arlauza, kontutan hartza dugu jon, eta alde honda txukunen egingo dugu. Bai. Hori pixkanaka badua, azkenean alde guztian, goz jartzen hori, azkenean hori oso ondo do, geixen bat hori iguale karruakin, adinekuentzat, hor gertatzen dena da, askotan gertatzen dena da, gozela ohituta adokinea, eta adokina da, nolabait, esentzia, herrian esentzia eta politxa. Baina, klaro, hor pixkat inberdan, horre digan, hor dago. Orduan hor dago pixkat, oreka bilatu behar da, nun impacto estetiko hori aldan eta onduena eotia, askotan ez da lortzen, eta bestaldetikan irisgarritasun hori bermatzia ere. Orduan, bien arteko puntu hori, batzuk irisgarritasunen emateia importantzia, eta dana jarriko lukete adokinak induta, eta beste batzuntzat, itean hori ere bai, ondo binda egotia. Beste zer eskatzen, baina bai, bilatu behar dela oreka hori, eta gelditzen dian bidiak, gelditzea horiek, eta gero plana berez, ez dakit noiz ejekutatukoan, hemen dana dirua da, dakitxon bezala, Sabina daño da oinda, Sabina den daño da oinda, Arlauza, eta gero berez elizatzeaino izan berko luke. Horre, bidia luzatu inberko litzateke, kaja laboraleko hortan ebai bermatzeko. Baina, bueno, guazen, pixkanaka guaz, dana golpian ezin dain. Ez dugu ematen diruak eta. Hori da. Goguak bai, baina kajak ez. Bueno, orduan, alde zarrekoa ja horretxek izan dira, eta oan ja sartuko gara pixkat Isabel Lobianotikan eta Samikoiako ere mutikan etorri zakune proposamen edo keja honek pixkat aztertzea. Bueno, badoz bat, bi, 3 lagun behintzat, igogailua eskatzen duguena, asensora eskatzen duguena. Eskatzen dugu asensora, Moiatikan, Atxukaletikan Samikoiara, edo Samikoiatikan Isabel Lobianora, maila ezberdinetan, igogailu ezberdinak, azkenean erresteko leku horretara. Basura katea deo, tema top, gero txakurrak, eta baina aztensoriak. Hoi edia urtero atatzean gaiak. Urtero atatzean gaiak dira, eta noski, hemen hauzu, herrixa dan bezala izan da, azkenean danak euki behar dugu aztensoria, baina golako tamakitzu zertatzen. Isabel Lobianokoak eskatzeko aztensoria, eta Samielakoak esateko behe lehenu duzela, eta entzusekoak esateko beheko bendik eta lehenu zeudela, eta, klaro, hor nundik hasi, ez?
hori kontutan hartuta bain dela 2 urte, lehen urte hasieran uste, eta bain dela 2 urte bukaeran izan zen gutxi gora bera, egin zen irisgarritasun plana. Vale? Irisgarritasun plan bada, dokumentu bada, nun astensoriak sartzen dian, baina horretaz gain beste gauza asko sartzen dira, aldapak, arlauzak, barandiak eta gauza pila bat, pixka bermatzeko irisgarritasuna herri osoan. Hoien artian, enpresa bat etorri zen, hortan zea dana, aditu dana, eta arek markatu zituen prioridadiak astensoriak nun jarri. Hori markatzeako orduan, nik esango, nera usua, eta saioak esango, bera auzoa. Eta bestiak esango, bera auzoa. Orduan behek markatze duena da, objetibidade horren barruan, auzoan, 2 baremo batez ere adina, auzoan adin media zenbatekoa dan, zein dan auzoik sarrena esango genuke, baina ez auzoa beha sarra dalako, baizik eta bizilagunan adinak, eta bestaletikan desgaitasun fizikon bat daken pertsonan kantidadia. Eta horrekin formulazio batekin, esategu, oaintxe bertan auzoik bihar geixena dakena, eta danon harridurako, eta esan, Iriagirre. Eta horregatik handi joa Iriagirren aurrenengo astensora. Eta bigarren astensora datea zen, Jose Maria Alzibar, gora, hau da. Gure baratza ondotik. Gaztaineta almirantia, toxuneko horrazko. Gero, ere bai, horrek batzeizu, irigibeleko gune hori dana, hor ja gazteo doz, baina gune hori dana atazan bigarren bezala. Honekin zezan edeten, Isabel Lobiano astensora biharra daola, zehor goian daola, tanok ikuste dugu. Baina, astensoren prioridadian barruan, gaur egun handauden bizilagunak oaindik ez dira hain adinekoak. Eta irisgarritasunak bermatu berduna da, mundu guztiak iritsi ahal izatia. Eta beste gauza da, komodidadia. Bi gauza completamente diferentia dira. Orduan, noski, Isabel Obianon bizidanak, esango, astensorian nahi den nire etxeaino. Eta zilegi da, totalmente eskatzia. Baina aurretik badaude beste puntu batzuk prioritarioak bihurtu dianak. Eta adibidez, bat esateatik Samiela dago, Samieleko bizilagunake adinez gero eta geixo altuagoa ukitzen da dira, gero eta zarrago doz, eta beste bat adibidez aldezarrekoak ambulatoixoa igotzeko kriston arazua dazke. Badaudela estudio horren barruan badaude beste prioridade batzuk daudenak markauta. Orduan, pixkanaka, azkenengo 10-15 urtetan ez da astensore egin, oen bi egiten nahi geha. Jungo ga, pixkanaka. Iriagirren eta gure baratza onduan. Gure baratza ondotikan gora musika eskolioan dauan gune horra arte. Han ere azitxaro, horretxe bixak dijoa zoan, bukatuko horia, betetzen hilabete batzutan. Bai, hori bestia igual gitxi ikusten da, baina bestia... Eta gero daude beste fase batzuk daude, binkulauta joaztela etxe berrixekin. Baintzuzea, Palmondo egunen baten bigarren fasi egiten malimada, Palmondo da kapiko etxia bakarrik, bigarren fasi egiten malimada, telefonika atzetik astensore bat dago berez proiektatuta. Ordan hori edifizioakin batea jungoa. Egun ematen txiak iten dianean ez da ginun, hortik juten dia iten. Plana, omen dela 2 urte intzan, hemendikan 3-4 urte eta igual berriz ikusi, berda? Zezan, garai baten adina hundi dake, baina igual, adibidez, gure auzuan almirante gaztainetan, gaztiak, oain dela urte batzu, baina gaztek eixo goz, bada holako refresko bat. Ordan, ikusten junberkoa eta aktualizatzen. Gaur-gaurkoz, sentitzet asko, Isabel Obianokoak, baina korto medio plazoa behintzat ez da ikusten hor igo gaiua. Ojalá, igual loteria tokatzesako danoi, eta da gau dirua, dana astensorez betetzeko, eta orduan danoi ingo zaie, baina gaurkoz behintzat daon aurre ikuspena, gaur egun daun aurre ikuspenakin estetik ikusten, ez urrun urtean, ez hemendik 2 urtea, eta hemendik 3 urteare, gauza asko aldatu beharko litzateke. Bueno, ala ere horrekin lotuta, beste ion batek ere bai, Samikoiako bizilaguna,
esaten digu, Samikoia ibilbidetikan gora, Isabel Obianoa dauan bide hori, bidexka bat do hor, oinez altzatzeko modukua, bueno, pentsatuz bide hori dala. Oso irristakorra dauala, irisgarritasun aldetikan aldapa oso handixa dakala, eta ez dauala egokitzuta mutrikoak guztiontzat. Bale, nik ez dut hori ulertu Ez, hori da baina, hori da. Da, goitiberatikan Isabel Obianoa hori da. Vale. Hor hasieratikan Isabel Obianoa dijoan bide hori da. Vale. Bai, hori da. Bai, kamino berria aipatzen du, nik uste dut behan nahaztu indala, baizik eta gorutz zaten doala dala. Goitiberatik, Goitibera horre, Samikoia bat aldamenetikan, hor gora, hortikan. Aldapa oso handixa hortxe do. Hor daudena da, dago aldapa kristona, eskailera batzukin, momentu batzutan aldapa, ez batzutan eskailera, da iztua, dago belarra eta umela, eta da iluna eta da dana. Da kale bat, pixka askia bezala, baina handik eta pendizek gehiokin. Mendiko playerakin dana, jumbiar dana. Hori lehen gurtian, intzian bi tratamentu antideslizantiakin da, eta aguanta usoan, uste, hilabete, oza, segituan txirriztakon. Oen dela egun gutxi, brigadia bialduek atxerrakin, berdina zozerken du dugu, baina tardauko beste oso gutxi berri zeoteko. Asko igual ez da egitzen, baina etortzean akaberi egiteko moukua. Orduan hor barandia batzuk badakit jarrita zeudena, pasai merdan galare, pasai merdan ikusteko, ze badakit garo lehen gurtian ebai eskariak egontziala, eta garo eta Ruben ibiliziala horrei saiatzen behintzat esain arriskutxo dia, baina ez daka seagonik, ez daka emaitza honaik emateko zentzua azpeikan. Bai, oso umela da. Oso eguzkizak ez da horren beste joko ere, igual. Vale. Bueno, segitxa ere bai Isabel Obiano eta Samikoiatikan, beste erizek eta garazik ere bai, komentatzen digute, Isabel Obianetikan Samikoiara dijuan bide hori momentu baten doa seria, eta seria momentu baten bukatzen da, eta bukatzen da momentutikan bide eskinatikan dijua bidea, eta bide horretan ikusten dugu, arriskutsua dauala, kotxiak oso hurbil pasatzen dialako, igual egokixena espaloi bat etxia izango zala, edo bueno. Hor, eskari haure bai urtetan dago, eta aurreko legislaturan nintzen azan, paseu urdinez jarri. Pintxo gintzen urdinez, eta nola baite, pixkat banatzeko karreterako txekua eta oinezkua. Kotxiak urdina bai, baina igual baten bat pixkat tranquilo juten da, baina segurtasuna ez tezu bermatzen. Hor kontua dana da, lehenugo berandu horre bai, ez dakigu noiz izangoan, baina tijera sana hor urbanizazioa dijoa. Orduan, gaur egun, orduan aprobetxatu behar da hori behar dan bezala lagatzeko. Baina horrek ez du nahi esan, hori etorri arte segurtasuna bermatzeko xoser egin gabe utzi behar deunikan. Askotan da, nola etorringo dan, mutrikon askotan entzun dut. Ez hori etortzeanean, hori etortzeanean 12 urte eta berdin dago. Orduan, behiratu berko deuna da, bolardo bitartez, o pivote bitartez, o zeozerren bitartez, nola baite separazio hori, ez dakize puntu daño bermatuko deun, baina betire zeozer balima dago, kotxian di joanak pixkat bajau iteu veloziadia, ze azkenean, bai. Kotxe bat balima di joa 60 o 80, bai, da arriskutsua. 60 o 80 balima di joa, arei pivotia berdintzako aurrean do, ez dana eramango aurretik. Baina, bueno, betire visualki eta beti botatzezu pixkat eskerreago pivoteak balima daude. Hor behira berdeun, nola egin berdeun, deban oantxe egin dugu bidia, justu hilerrirako bidia, eta hor berdin egin dugu azera ez dago, eta pivota egin dugu dana. Holako erdibide bat bilatu berkoa, ez da kargirik reflektantiak egin egon berdu, eta bai, hori behiratuko dugu nola egin, baina bai. Bai, eta gero, herritarrak badakigu zer da honor, kurba datorrela, baina bada mugimendu asko daraman bide bat batez ere udaran. Eta udaran bada
momentu bate bai, jende gehiago pasian hortik juten dala. Bai, udan bai. Bai. Bai, Bai. eskasa. Horrei emango iso, apuntatze Buelta dut, bat, emango bai. jo pensada bat, eta erantzun bat igual, nahiz eta ez definitibua izan, Bai, zeo ja zer behintzat behintzat, artekoa, bidian, bai. urdina egin bakarrik, ez tegu lortu berreko dana, guazen bigarren pauso bat ematea. Bai. Ba, Vale, gero, Isabel Lobianokin segita, erizek esaten digu motobomba kentzea Isabel Lobianoko kale osoan. Isabel Lobianon, ordo zen bizilagunei ura iatzeko etxeta, uran depositxua do samikoian, orduan motobombakin bombeatzen da etxetara ura iatzeko. bai, bueno, sistema... Uran depositxua Depositoa, bero. Estoy seguro, no, bero. Ez dakit exactamente nun dago, no, baina... Beraua do. Kontua da, Etxe horrek baino bero gelditzen da. kontua da, Bero gelditzen danez, pertsona berdinak lehen urtean, aurten 5 galdera bialdu ditu, 2 galdera aurtengo berdinak bialdu zitun, eta esplikazio ez da lau, ez da lau urte batetik bestea. Herrixan da motobomba bitartez dagoen gune bakarra da, bale, ze gertatzea, ur depositua etxia baino beruo balemado, bai, bombea behar da ura behengana ura iristeko. Bere garaixan, historikoki entzun detena gaitikan, Iriagirre hola izan zan, hasi berritan, urtiak tardau zeuen ura motobomba hori gendu, eta ja deposito bat behen neurrira ukitzeko, entzuzei berdin, Almirante Gaztaineta berdin, eta hori da, aldapatzua da. betire goruo balimado ura area iristeko bombea behar da. Bai, kontua dana da, etxe bizitza hori egintzoanak, eta salduzoanak, motobomba eurak jarritakoa dela, eta basekien hola sala. Bakarregan, emategunez, etxia saldu zanean, o ez zitzaen esan, o astu intzan. Baina normala da hori, etxe bizitza berri egiteanean, altura kota batetik gora, aurrenengo etxiai hori tokatzezakei urte batzutan. Zergaitik, instalazio bat iteko, deposito berri bat sartzeko, obra hortan sartzeko, hausua gero eta ondixo egiten den momentu bat aiatzea, esateko, jazta deposito ingo dugu, bombeatzeu behiek, eta behiek emateu guztia. Entzuzei gertauzitzako, Iriagirrei asko gertauzakeo, eta hoaingoz, printzipioz, ur konsortzioak guk dakigunez, ze hori behiei tokatzezake, gu dakigunez, ez daka motzea aldaketa egiteko, hori motobomba hori kentzeko idea askoik. Ikusikoana da, hori denborak eramango. Auzo da nahi gertauzako, eta denborak eraman deu, motobomba kendu eta be instalazioak iten jutia. Ez dakit, egaina tijeraseko txiak iteianian da, ez dakit hor behai igualetzake bombea huber, o bombea hubertzake, eta bombea hubertzako igual... Azkenean, haunditzen goazen enean, holako instalazioak iten jutea. Baina hoengoz, behai edake motobomba, mutriku osoan, da baserrin bat obestek. Eta pertsona berdinak, hori... Lehen urteko galdera berdina dalako, zaborran kontua. Jartzeu zaborrak, leku saldatzeko, indarkeria zipinita daudelako. Ulertzet, indarkeria hitza erabile daula ulertzet. Ulertzen zen nahi deun esan, baina inorrezteu jo. Inorrezteu jo. Hor kontua dana da, ulertzeko hauek aurrenengo 3 blokiak intzianean, kontainerra jarri zian erdi-erdian. 3 blokian erdian. Eta zeuan... Paso zebra. Paso zebra bat zeuan, eta zeuan paso zebran albuan. Orduan, egun baten gertauzan, kamioia zeuan karga egiten, guizian o arratzalean ez dakit izan, eta ume bat paso zebratik ateazan momentuan, aurretik zetorren kotxiek isa aurretik eramatzuan. Ez da holako bizibilidadekan. Orduan, erabak izan, leku saldatu bertzala hortik, ze bizibilidade hori, desgrazi baten bihurtzia sekalako, bizibilidade falta hori. Orduan, nintzen azan, 2 plaza, parkineko 2 plaza, muitu zian, konteiner guztiak hartu zian, da 2 plaza areago eramantzian. Zagoan aukera, ezkerrea o eskubira. Ez dakitza baitik, eskubira muitu zituen bere momentuan. Zer gertatzea, danok nahi dugu kontainerra gure etxetik hurbil, baina ez gure etxe aurrian. Eta, hor, bajuan bizidianak,
Eta aurrengo pisuan bizi danak, badake kontainerrak aurrian. Behaien terrazan aurrian. Eta normala dan bezala. Normala da, ulertu aldeten bezala, esateko, kontainer horiek ez zeuden hor, guk erosi genunean etxia, guain jarrizkigu zuen hor, zergaitik doz hor, eta ez areago, oneago. Lehen urtean esan zitzaion eritz, eta beak badaki, auzokidiekin inda bilerak, banakako asko, zer jende asko, bai bat eta bai besteldi digan jendia etorri dake jatzen, nik bizi izan dut hori, telefonoz, e-mailez, bloketako presidentiakin bilerak india banakako askokin, eta Ruenek eta Garoak, oin dela urte bete, esan zuen gauza berdina esan dut. Nei, pertsonalki, berdintzei nun jarri. Akordio batea jatzen mali emazazte, eta esaten maizue, eskerreago, eskubirago, baina akordio batekin, nik ez dakat inungo problema ikan, kontainerrak eskerra eskubiren moitza. Geixo esango erabakitzen maizue, kontainerrak ez dituzuela nahi euki kale osuan, eta botako dituzuela samiko jaino jungo esaztela botatzea, bihar bertan, mankomunidea ditu, eta kendu iteia. Nik ez dakat inungo problema ikan. Ez interesik, hemen eoteko o areago eoteko. Baina bai ezin duguna egin da, niko baina hartu kontainerra, eta bak kejatzealako, o bi kejatzealako, honea moitu. Zogurrongoko hori kejauko zeiz. Eta gero area. Taldeu jolasian ibili hola, bizitza osuan. Usaia ez detuzten, Ez, porque urrundu dakate, bestaldian dakate, errepidian bestaldian. Bai. Bai. Nik mankomunidadiakin komentatu noan, mankomunidadiakin komentatu noan, eta printzipioz egontzian erantzuna eman berdie, baina galdetu nien, bai kurba batetik, beste kurba baino, haber nun ezintzan jarri. Betire, ez malimado paso zehorratik peauta, behaiek esateuen lekuan, nik ez dakat inongo problema ikan, Isabel Obianoa bertaigo, danakin juntao, boskaketa ba nahi balima deuein, o nahi deuen egin, behaiek esaten balima han, hemen oarea, nik ez dakat inongo problema ikan aldatzeko. Bakarrikan ezin gana hori, esaten nuala, ezin gana ibili da, hau kejatzea eskubirago, besteak kejatzea eskerreago. Danan konsensura, bilatzen malima deu puntu bat, inorrei ez diona molestatzen, paso zebra ikan ez malima deu tapatzen, eta dana gustora balima doz, baina, klago, moitzen malima 20 metro areago, hango blokekoak esatu geixo ibili berdula. Hemengoak esatu, zea ite, area moitzen malima eta arret. Nik ez dakat inongo problema egan, eta interesik ere ez. Ez dakat inongo interesik, hemen egotia, oan egotia. Orduan, konsenso bat dagoen bitartian, nik ez dakat inongo arazoik aldatzeko. Ez, baina hori. Gero zaborrontziakin emai lotuta, Jonek ere bai esaten digu, Samikoiako ibilbidean kokauta hausen zaborrontzixak, bestera batera egon biharko ziala iruitzezakola, ibilbidean leku asko hartzen duela, udapartian usain handixea ateratzen duela, gixen bero handixea oten danean, arratoiak ere zarretxan ikusten diala. Hau da bilizaten, Samikoiako ibilbidean bertan dozenekin. Hasi gotxiberatikan eta Samikoiako parkea bide horretan dozen zaborrontziekin. Da berdina. Jon, balimakazue proposamen bat, eta aurrea nik ez dakat berriz esatet, ulertzet udaran gaina eukidezue bizilagunen bat bi bider edo arraina, baina ondo sarkitutako arraina gota dula kontenerorea eta onda kriston usaina. Bi bider bialdu berri izan dut mankomunidadekua bialdu ez usaina ezintzan aguantau. Arrain usaina ezintzan aguantau. Eta leku aldetikan, hor oso estua da lekua. Orduan, moitzen malin mago atzeo, o aurreo, arazo berdine izaten jarraitzeu. Igual Jonek badaka idea bat oso zer bururatu zako, azkenean hor bizidanak burua visualo daka eta ikusteo, ezagutzeigu Jonek. Oso ondo ezagutzeigu, Jon, eos herridea landuko dugu, esan ez dakau inongo zeikan. Ze beste aukera dana, esatezu, kenduta txamikoia hortxe do, eta 1 metro dia.
Claro, 100 metro dia behaientzat. Adidez, Goitibera batentzat, Zubeltzekuak, Atxitxinkalia, guzti horientzat, geixo inkluso da. zeuek horrea botatzen zuen, claro, Bai. zeuentza da 100 metro gehi 100 metro geixo. Bai. Orduan, bueno, bilatu inberko dugu hor, Leku bat aberze edo aber proposamen zer, dakan jonek, porque komentatzeu beak badagola beste modu bat egitea, Bai. aber zein bilatze den. deun danontzat puntu ona. Vale, eta, bueno, bizkat, Samiko jakin da Isabel Benokin, da, bueno, zer ikusi daka, bueno, Burumendi aipatzen dugu ere bai hemen erizek, eta ez duena Burumendiko ota, bai? Ota tarifak, ez den dugu, mutriku bere iritziz, zatixa merkio dala, ota aldetikan, beste herritxakin konparatuta da horretxio etortzetala horren beste jende mutrikura. Bai, iteu gaina komentaio iteu, Bai, entzun izan deula doan bezala jendia... mutriku zatixa merkio dala, inguruko beste herrixak baino otan tarifa horretan. Eta nik egia esan enekin zerantzun. Nik Orduan ere, indetena hartu deba, Zumaia eta Getaia, Zarauzkoak ez ditu publikauta topatu, eta indet ondartze inguruko zona horien presioak ikusi. Egisa deban 2 orduko tarifan, deban 3 euro dia, Getaian 3 euro dia, mutrikun 2,50 dia, eta Zumaian 1,50. Zumaian ez da ondartza bertan parkina da hobeian. Orda, bueno, alta rotazioneko hortan, 1,50 da, 2 ordu. Ez dugolako diferentzikan. Baina, bueno, behiratuko dugu. Eta hau gaur arratzaldean indeta azkar da presaka behiratuen, ze enekin, egile esatian nahi bali badezu, enekin olako ezberdintasuna zauan, eta igual esaten, igual egisa da, eta beste lekoetan ordua 5 euro dia, eta 5 euro baten jartzen goz, eta horregatik etortzeia. Printzipioz, gainetik ikusita ez da hola, alda izan, eta alda, egon komentatzen, aldala izan, multak igual, lehen garai baten, zian 25 euro multa, eta pronto pago ekin uste, eta masa iziala. Eta jende egitezoa nahi zoana, porque kotxian 4 etorri eta 4 eurotan, ez da trago bada. Bere garaian ite zeuen, igozan, eta igual, aida komentatzen, igual, multa oendik eta merkea, behiratuko dugu hori ere, bai. Behiratuko dugu. Eta hori Burumendiko aparkalekuak jarraitzuta, Garazik ere komentatzen digu aparkaleku hori txukuntzia, asfaltatzia. Bale, hemen dago gauza bat askotan komentatu dana, baina nik uste duan indikan jendiak ez dakala, klaro. Burumendiko gune hori ez da udalana. Udalak iteu udaran alkilau. Alkilau iteu. Vale? Orduan, hobeto aldala jarri. Badakigu. Partikularra da. Hori da partikularra historikoki partikularra izan da, eta aparkamentu arazo horrei aurreiteko, urtetan akordio bat eta irizteia lurjabiak eta udala. Kontua dana da, nolabait betelana, batxiak aldan neurrian tapatu eta olako gauzak egiteko aldeulain, baina ezin dugu, esango nuke... Asfaltau eta lurra ez da geuria. Ez da guria. Ez. Oie, jende ezberdinan artian dake, eta badabiz bueltaka beste, esto abandonauta, eta esto zein da, ordo, eta bere jabia daka, eta akordio horrekin jarraitzen da, baina esto, printzipioz nik uste, esto lagatzeko zeatan, eta negoziak eta horta ez dala, nidakitela iritsi. Ez dala mai gainean jarri erosteko gune hori. Orduan, klar, horrek iteizuna limitau. Limitatzizu, ezin dezu nahi dezun dana egin. Hor guk alkilatzeu urtean zehar egoteko aparkamentu bat, baina terrenu ez da geuria. Eta gero, ez jakintasun horren barruan, el diario askon urtero egurra sartzeikue, kanpotarrak otapatu eta gaina hori gaizki dola, intentatzea betelan egitea, hain dela 2 urte intzan betelan bastante haundixa harriakin da, baina, hor paso haundia do. Jende asko biltzen, kotxe asko haundia. Udara hasieran aldezu, medianamente ondo, ez dut esaten, urten adibidez, leno atatze zinean kurba hartzeko, bajua jote zizun beti,
Bai, aurten orain, bete da bai. eta ez dizu jotzen bajuak, baina udara hasieratik bukaerara, hor badago nola baiteko zea bat. Vale. Bale, eta gero, garazikin bukatzeko, garazik komentatzen digu ere bai, Samikoiako parkia, ia berriztatzeko asmorik badauan, ez pixkate horren inguruan. Lehen urtea hasieran nintzen parte hartze prozesu bat parkien inguruan. Bai? Parkiak, bai jolas parkiak eta bai egoteko parkien inguruan, aur, gazte eta helduekin. Osea, intzan parte hartze prozesu bat, ikusteko ze biertza dan, zertan prioritarioa. Hortik sortu zen adibidez, Samikoian jarri dian ariketa fisiko egiteko bizikletak adinekuentzat. Hortik sortu zen bai udaletxe atzian pinpon maila jartzia frontoian aluan eta aterpetxo bat egoteko lasai. Parkia... Goiko plazako parkia ere bai berriztu zen. Aterpetxo txiki batekin, hori edia gauzak ateatzen jundianak. Prioridadian barruan, buruz egin naiz, eta behira umerko nuke, baina ustet tubo parkia bezala ezagutzen dana Toxuneko parke hori agertu zen prioridade bezala eskakizunen artian, erabiltzaile kopurua seguramente handixagoa dalako ere bai, azkenean egunero ikastolatik handatu zen umiak hor gelditzen dia jolasten askotan. Baina Samikoiako parkia ondo ez da holare bai, badakigu. Ez da sekretu bat. Orduan, lehen gurtian... Bai, politxa da parkia. Lurra do oso gaizki. Oso gaizki. Dan altzau biharko za, lur dana ondo ipini. Orduan, lehen gurtian nintzen, esfortzu bat eta parkeen mantenimentuan, astu intzaite bai, Samieleko parkia, Samiel eskolan aurrian daun parkiare bai berritu da. Orduan, hori da nahin da, 2022-2023. Bai, urrengoko pasuak, urrengokoak izango ja, mantenimentua hunditzen egia, eta parkiak berritzia pixkanaka. Bai, bat izango dala lehenu, o besti izango dala lehenu, aiatuko ia. Bai, ez da izango ere 10 urte biharko diala. Printzipioz lehenu engo da, baina... Azkenengo 3 urtetan, aztezea kontatzen, eta askotan memoria txarra da. Bai. Gero behikuan esplanadan egin zan, tirolina jarri izan burumendin. Osa, indiala gauzatxuak, bakarrikan, oituite gehala segituan, gauza berrita. Bai, eta eskatzia libre dagoela. Bai. Eta ez dala ezerre, oza, guk geuk ez ditugun gauzak diala, esan ez dala gauza berrixak. Bai, egun ere biltzeu parkiak umiekin geuk, ageu bisok, ez dala ez gozela parketan. Bai, ba. Bai. Eta, skateparkaki, parkiekin lotuta, ere bai, hau ez da kexa bat ez, baina, komentatzen dugu Isabel Lobianoko bizalde batek, bizilagun batek, Isabel Lobiano etxeen atzian, hor mendixan, goixan, asmoa do skateparka etxeko. Patinekin da ibiltzeko olako parke bat etxeko asmoa do, proiektu bat dakagu eskuartian, eta irutzako gune gisa aldala izan, umia jolasteko, gaztia jolasteko, eta hori dana. Pertsona honek informazio gehiagi daka. Bai. Zeba indikan ez teu zabaldu. Ez teu zabaldu. Hau indela, nik uste, 2 urte izango, 2 urte horren inguru, institutuan, institutuko ikasleak intzeuen lanketa bat, barne lanketa bat taldeka, eta talde batek intzuan lana izan zen, mutrikun skatepark bat egiteko proposamen bat lantzia. Eta komentatu zuen, udaletxe altzian etorri, alkatiak batzea, erakusteko, zertzan behaien proposamena, ze behaik kanpoa juteziala eskeita egitea. Osa, patinetia egin ibiltzea, beste herri batzuta junbertzeuela, hemen etzekaelako. Dialdi berian, behiko plazan askotan ibiltzen dianak, ze ez dakelako beste leku ikan. Eta, utzi ziren, momentu hartako zeuden zinegotziak eta teknika etxeak heldu zioen asuntuai, eta ez da denbora asko pasaz, derrepenten nire maigaina erori da. Derrepenten nire maigaina, baina ia hasieratik. Eta dula, nik uste dut, hilabete terdi, jarri ginen kontaktuan aurretikan, skatean ibilitako eta ibiltzen dan arkitekto batekin, oza, arkitektua eta gaina skatean ibiltzea, espezialista da olako gauzak egiten, eta Madridikan etorri zanonea, eta berekin batu ginen, eta planteatu genizkion leku ezberdinak. Beak leku ezberdinak ikusita gero, Isabel Lobianon gainean, ez dakit inoiz aiatu zehazten areaino, parkea,
Gogoixan. Bai. Goian, belardi Bai. badao, Bai. bai, belardi badao, eta belardi hori da leku, esango nuke, beak esatezuen bezala, sin hacer mucho desmonte, inalkoholitzateken lekua. Ze beste lekutan, esatez ban, bueno, inberdala, Jesukristun obra, baina faraonikoa, ze azkena horrek lauan izan behar deu. Eta horretaz gain ikustezuan, gauetan hangabeko 10etan argile itzaltzea. Han ez da kasu eskapatoriek, han ezintzea gelditu gauza arraruak egiten. Txetzea bueltatzen. Ez du Oso bueltatzeko iluna da, aukeraik. gero. Osa, 10etako kanpuan emertzea, bai edo bai oso iluna da, gelditzea, bai baso baten erdixen. Bai linterna batekin, jetxi bertzea, eta etxe bizitzakin, tartian, zuaitzak eta egoneran, behak esatezuan, impacto akustikoare etzala hain handiz, txikixe izango zala. Ze badago tartia dago etxetikan parke horta, eta tartian zuaitzak egoneran, azkenean skatepark batek generatzeun soinu hori, frikzioan soinu hori, etzala etxeta iritsiko. Orduan, bueno, tesitura horretan, proposamen batekin etorri zan, gaztiekin juntau geha, skatean ibiltzean gaztiekin, bideoia zehuntzan arkitektua, eta behaiekin egon zian, nik ezin izan egon, eta behaien ekarpenak eta inditue, eta printzipioz hor dao proiektu hori. Bai, aurten ingoan, aurten, nila urtez pasa naiz. 2024an ingoan, edo 25an, hor ikusiko deu, ze... Bai, baina, bueno, hor azkenean... Hor badakizu zer da hon? Ez, baina, bai, eta gero kontua da ere bai, erabiltzaile horrek gaur egun zela herri barrua erabiltzen, eta jende askontzako ez da egokixena adibidez beko plaza erabiltzia hortako. Orduan, burok bihar dugu ere bai alternatiba, alternatiba hori hor goixan lortu alba dugu etxia, plaza atikan june ingo zian adibidez, eta orduan... Eta gero udaletxe bezala... Konbibentzia lehen esan duguna, ez? Azkenian hori txera, ez? Bai, bueno, baina goro gelditzen da, askoz goro, Udal bezalare tokatzezako azkenean askotan auzoka, jutia auzo bakoitzei pixkanaka ematen, baina baita, esango nuke, komunidadeko jende adinagaitik, entornoagaitik, kirolekoak, kulturakoak, badaudela rubrika diferentiak doz, eta danetan junbertzea pixkat egiten. Bai, hori da zaila, ez? Danan guztuako obra bat inoiz esto. Batei ez maio molestatzen, bestiak ez dio ikusten utilidadeik, utilidadeia ikusteionak bestiana ez du ikusten, baina, bueno, azkenean... Bai, hori beti. Hori beti. Bai. Bueno, eta jarraitzuta ja Isabel Lobianokin, eta hau izango zen ikusteia Isabel Lobianoko azkena, honek egitxezan Isabel Lobianoko bizilagunak aktibuak dira, eskatzen eta, ondo, buroke, hori oso ondo, buroke lanketa atxen dugu, eta egitxezan, ondo do. Eta... Urrena datorrena logikoa da. Eta honek esaten deu, Isabel Lobiano Amairu iraikinaren ondoan, ez da hitz Amairu neuzein dan? Balin bagatoz kaiko kurbatikan? Lehenengoa. Aurren blokiek. Esaten doana da, horren onduan, udalana dan lursail zati txiki bat dauala, eta lursail zati txiki hori txukuntzia eskatzen deu, gunia beha dauan ezixa eta hori kendu, sastraka kendu, arrixa kendu eta txukuntzia. Hori kotxian zoaz, kaikidik, kotxian oinez, eta kurba hartzezunian aurrenengo blokian, hor obra bukau zanetikan, obrako baiauakin dau itxita, eta dana sasixak, belarrak eta ize, bukau gabe du gaura. Juten egin bakoitzean, ez, Isabel Lobiano, Goiko arba kotxiak. Goiko arbara. Bai, horretxen onduan. Eta hor dago triangulu bat. Bai, zerzatik da. Zerkauta, eta hori da, obratik, hola. Bai, hori udalana da, zati hori, eta beti, inberdeu, txukundu inberdeu, baina ez da, txukundu da. Eta azkenean da, Bai, si problema es todo, esto es problema, horrek ez da impacto ekonomiko handirik,
ez daka lanketa ezin da kristonain, eremua txikixa da. Baina jarri merda, eta beti pasatzetxean bakoitzian, esatezu, ostras, hone ere utzi behar diot, horretik esan dizut, hau logikoa da, porque pasatzen egin bakoitzen ikuste, Beiko plazako iluntasuna bezala. Bai, orduan horrek dakana da, apareja hori egin hartu, zea batin, bordillotxo bat, belardi zea bat, eta arbol bat sartu berbala, o ez dakiz sartu berkoan, itxuroso jarri, besteik ez. Sentsazio eukitzea behintzat, etxeazoa zenean obra bukatu diala. Bai, da ez hor bai. Vale, eta honekin ja bukauko ginune Isabel Obiano eta Samikoia ingurua, eta dakagu, bai asko. Dakagu beste bat, portu jeitxiera 3an bizi naiz, Dale. eta oraindik ez dakagu zuntzik interneterako, fibra interneterako. Entzun omen deu herri osoan sartuko dala, baina buronetxe handikan ez dala etorri, hau Mari Jok idatzi dugu. Eta nik ala pentsatzen noan, eta alkatiak ineone, eta ala pentsatzen zuen, bai. Orduan, gaur bertan jaso dugu hau, ez dugu moro asko ikan euki, badakigu manka da bilela sartzen, manka da berritxuko enpresa bat sartzen nahi dana. Bai, hemen kontua dana da, operadora bakoitzak beria sartzeu. Bai. Orduan, igual batek ez du sartu, hor bere garaixan Euskaltelek sartu zuan bere garaixan, Movistarreke bai, hauek igual ez ditu esartu, gero ontzian, herri osoan sartu zeuenak izan zian, nola ditzezako, operadores libres, da kablia botatzeu batek, eta gero da kasu Oiastel, Masmobil, danan artian banatzeuen kable hori, eta nik entzundan egana bintzazan, Samikoiako ermitaino dana sartuta zauala. Esat dugu ezetz, bira umerko dugu zer daun, zer gaitik ez, zer gertatzen. Ez que nik uste danian sartuta dola. Beira ungo dugu, ez, Marijo, beira ungo dugu. Bai, eta bain manka dabil sartzen, eta bai. Askotan langilea. Bai, ez dakixe bereko ere zerrozen sartzen. Bai. Bueno, Marijo behiratuko dugu haber zer gertatzen dan hor, eta zergaitik ez ton, o inguruko danak ez daken, o ez geneukan horren notizik, eta ez deuten bora ukire ez indagatzeko haber ze gertatu da. Baina, bueno, egusten deu, eta erantzun bat emango zaitzu aldeun azkarren. Eta ja bukatzeko, Itziarrek komendatzen digu, hau pixkat, moiatik edo idazten dugu, baina, azkenean herri osorako proposamen bat da. Zaten doana da, mutrikuko kartelak, kalien kartelak dozela danak euskeraz, ipinitxa, kalien izenak, baina gero ikusten dela kale izende gixan, erderaz agarraitzen duela, kale horretako batzuk. Orduan, bere proposamena da, uemako parte den herri bezala ere bai, kale izendegi hori euskeratzia. Eta kale izendegi ere bai, kalian dakagun karteletan bezala euskeraz agertzia. Eta gero komentatzen dugu ere bai, Nasa kalea, Moia kalea, hor, garai baten kaie Moi esan lehen beti, gero hori da, Nasa kalea jarri zeuen, Moia kalea do, baina kale izendegian egizezan geukere ez dakigu garbi zela dagoan. Orduan, hau... Justu komentatzeu, etxea bialdu deun esku horri hortan, Nasa kalea jartzeula, eta Nasa kalea gaur egun ja ez dala erabiltzen. Bai, orduan, hori pixka behiratuko dugu, eta euskera aldetikan ere bai, behiratuko dugu ere bai, teknikari egizezan, harrapatu digu guri, sartu da eskari hau, arratzaldeko laureta nolako zerbait sartu da, eta harrapatu digu pixkatola, nik interneten egon nahi behiratzen eustateko paginan, eta egisa da, kale batzuk, adibidez, Agirre lehendakaria, eta hori Josebak euskera teknikari bezala, berekin hona iz telefonoz, eta esan dit, beak euskera teknikari bezala, beak egintzuela Agirre lehendakari bezala jarri, baina lehendakari Agirre agertzea ustaten adibidez, Almirante Gaztañeta, Bajada Fronton, Bajada Puerto igual ere bai. Hor, aurrenengo gauzein berko deuna da, behiraun nola da hon, idazkariak ikusi ze bideo, ze egin berdan, guzti hau aurrera eramateko.
Claro, nahaztuta. Ja, nahaztuta, ez? Nahaztuta. Bai. Eta NASA kalia, ba, gure esku horrian, ez dakit nola aiatu dan horrea, orain dela 3 urtetatikan, izendegi NASA kalia berdina jartu. egia erabiltzen, ez gezurra, aurrenengo urtean jarri genuen kanteratze, eta, klaro, kanteratze orain ez da... Kanteratze ez da existitu kale bezala inoiz. Kanteratze, Kanteratze. kanteratzean barrena. Bai, ja, ja, Bai, bai. bai, kanteratze eta batek esan zuen. Gaina berritako bazan, eta esan zuen, baina kanteratze hori nundo. Ez que jauzian behaien kalia etzabalako. Eta zina zure kalia. Eta lehendakaria Agirre da, ez? Ez, zegoena nola da? Ez, txurukaterindeak. Txurukatenienteak zan, hori falta bai, zan. kanteratze bai, txurukaterindeak. Hori falta zan, eta esatez ban, ez hementu kanteratze, eta ez hori ez da nire kalia esatez ban, baina hori kanteratze izan du bizitza osuan. Ja, Eta ja, horre kalia gontzan, berez esan, baina, txurukatenientea jazta, da, kelnuingo bai. deu hau, jarriko deu dan bezala, eta urrun gurtian, ba, NASA kalia agertu berrian, Moia. Moia kalea agertuko. Bai, moia da, beti Bai. izan da. Bai, eta horren bidia... Ba, bueno. Bai, bai. Bai, honek badakik izendegiak eta udal batzetik pasa berri izateiala, Bai, bere denbora prozesua bat, dake, bai. denbora dake, gero Google Mapsek eta hauek aktualizatzeako... Bueno, baina hasiko dola prozesua. Bai, behintzat, gu eta gure ikus aldetik dugu, daun dana aztertuko hasiko dugu, dugu. Bai. Bueno, zuzenetik inorrek ez dugu idatzi, baina, bueno, eo zer gauza balimadare bai, aldezue formula isotik idazten jarraitu, udaletxean goz, kalian ibiltzegea aldeun geixenetan, Bai. urbildu lasai, gaur hemen bialdudun batekin egon naiz gaur goizean, esan etxez, ziparkean ikustegea, esan lasai. Eta, Ja. bueno, jake aukera zauan, aprobetsatu nahi nuan, bueno, ozer gauza, udaletxean egotegea egunero, eta eozer gauza daneako esan lasai. Askotan... Vale. Ez, askotan jentiak eukitzeu erreparo hori kexa bat, ero iradokizun bat egiteko, pentsatuko deula, bat orke jatzea. Eta guztiz kontrakoa da, ez, baina guztiz kontrakoa da, ze, linea berden sartzeuen askotan gertatzen zaitelako kalian, sartu linea berden, eta, bueno, horregaiti berdin dio, ez, konstantzi bat gelditzen bali madak gulanean jarritze dugu horretaz. Niko batzen nahi, joan dela linea berde jarri horretik, de repente igual udaletxan sartzen zala pertsona bat, eta esaten, esken erarkixa, farola ez toa. Da noiztik, 3 hilabete. Eta esaten, baina, eske, claro, guain linea berdekin, urrengo egunean esatizue, eta urrengo egunean ez malin bada, urrengokoan ja, konpontzea orduan, ez dezut pasa hori, baina etorri lasai, hortako gogoz, bale? Eta, bueno, gaurkoakin bukatze deu, ez da eserre sartu zuzeneko txatetikan, eta bixarre hongo geha, inguruko hauzuekin, aldezarreko inguruko hauzuekin, eta larun batian, landa eremua, Pikupe eta Urasamendi. Eskerrik asko etorri zehazten da nahi, eskerrik asko zuzenian jarraitu dezuen da nahi, eta, bueno, bihar berriz. Hori da. Eskerrik asko. Venga, agur.